martxotik ona, zuen urtearen erradiografia zein izango litzateke? Niri dagokidana oraintxe momentuan nabile ikusentzunezkoetan seria egiten, eta egia esan gu gelditu barik ibili gara, ze karo, jendea etxean sarratute dago, eta hori dabil kontsumitzen, orduan guk kriston beharra eukin dugu, ni parau barik ibili naz. Salbo kondutu agora eta bera, maskarilla gela eta venga, holan. Euskaldunok, ostras, kultura kontsumitzen nahiko alferra gara. Bereziki gurea edo kultura orokorrean? Kuriosua da, baina ez dakit, estatu batuetako kultura hori kontsumitzeko beti dago, espazio txikitsi bet. Pelikulak, baina, ostras, Euskal Herrian indako pelikula bat euskeraz idatzitako liburu bat irakurtzeko orduen, jende askok esan dozteni euskaldunek, aizke pereza, ostras. Iruditzen zaizu kanpokoa errazago kontsumitzen dugula eta gehiago baloratzen dugula? Orokorrean pentsetan dut baietz. Eta hori, ostras, kezkagarria da. Hori zuk zeuk ere bizi izan duzu, ezta? Bai. Bizi izan dut herrian. Zenbat lan herrian bertan? Zenbet urte, hemen, eta orain kanpora joan mundu mailan arrakasta handia izan duen behar bat egin, eta ostras, oin leku guztietan hartzen haute kontuen. Horri txiko dut. Apurtxo bat amorru emote oste. Ze urtetan ibili naz, ni bardinenaz, lehengo bardine. Eta Euskal Herrian lan handia egin dut, nire bizitza gehiena hemen pasatu dut, eta ostras, halako baten, kanpora urten topikoa da, baina bueno, neuri begertatu jata. Beste askok ere goinkaleko nekane bezala ezagutzen. Hori bai, eta segurako ilusioa egiten dozte, egia esan behar dut. Kristan ilusioa handarrura joan eta nekane, eta ostras, aupa! Jakintzen nuenean aurtengoan ere egoera berezi batean izan da ere. Durangoko azoka egingo zela? Posa. Jo, behintzat, ostras, segiduko dau kulturak aurrera, eta ganera hau oso plaza importantea da, oso. Euskal Herrian ezinbestekoa esango neukenik. Bilgunea da, eta beti etorten gara, ni beti etorri zenaz. Sortzen dan giro berezi eta hori, espezial hori, oso importantea da. Eta behintzat, nahiz de online edo distantzian egin, baina behintzat aukera badago. Euskal kulturari, zer ematen diola esango zenuke? Auspotu egiten du, nik ez dakit ze izango litzateke gauzea hau barik. Honek danadeko giroa, jendea batzeko lekua, kontzertuak, trago batzuk ditu jendea ikusteko, da bilgunea. Eta hori asko guztetan jako guri, eta bueno, puntu hona da, ingrediente guztiak deko ze Durangoko azoka.